Ostegun honetan hasi da Gasteizko auzitegian korda espazioa defendatu zuten lagunen aurkako epaiketa. Lehen saioan auzipetuetako baten kasua baino ez dute aztertu eta irailean jarraituko du prozesu judizialak. Hoiek horrela, epaileak erabaki beharko du akusatuek desobedentzia zigorgarria egin ote zuten ala aitzitik protesta eskubidearen erabilera zilegia. Errizoma elikadura sareak, Zaharra Zarrok eta auzoan bizi etxebizitza sindikatuak elkarretaratzea egin dute epaitegiaren aurrean, eta Mozal legea askatasun politiko eta zibilen aurkakoa dela salatu dute. Gainera, poliziaren inpunitatea handitzen duela adierazi dute eta horregatik lege hori indargabetzeko eskatu dute. Espazioa babesteagatik isunak jaso zituzten kideek helegiteak jarri zituzten hoien aurka, eta hoiek aztertzeko abiatu da epaiketa. Korda espazioko 10 kide zigortu zituzten Mozal legean oinarrituta, eta 7.000 eurotik gorako isunak ezarri. Errizoma elikadura sareak, Zaharra Zarrok eta auzoan bizi etxebizitza sindikatuak zabaldu zuten korda espazioa, eta 2025ko ekainean espazioa indarrez hustu eta itxi zuen ertzaintzak. Operazioan bertan zeuden hainbat lagun identifikatu zituzten, eta haietako bat zauritu eta atxilotu egin zuten. Ondoren ospitalera eraman zuten eta bertan hartatu zuen erizainak ere isuna jaso du. Poliziaren aginduei men ez egiteagatik. Euskal Herriko mugimendu feministak eta denon bizitzak erdigunean plataformak elkarretaratza egin du ostegun honetan Donostian 2023ko greba feminista orokorrarengatik auzipetuei ezarritako zigorrak salatzeko. 2023ko azaroaren 30ko greba orokorrean Euskal Herriko hainbat eragile kalera atera ziren zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatzera. Egun horretan hainbat grebalari identifikatu zituzten baitaietako batzuk atxilotu ere. Urtebete geroago epailearen aurrean deklaratu zuten 3 kidek desordena publikoa eragitea egotzita. 6 hilabeteko espetxe zigorra jasotzeko edo akordio batera iritsiz gero 1.000 eurotik gorako isunak jasotzeko arriskua dute. Biak ala biak zigor onartezinak direla azpimarratu dute mugimendu feministako kideek. Biki Pozo Euskal Herriko mugimendu feministako kidea eta denon bizitzak erdigunean plataformako partaideak adierazi du borrokan jarraituko dutela. Aspaldi daramagu esan bezala lan honetan, hau da gure bidea, jarraituko dugu honetan kotazu, naiz eta zapalkuntzak eta oztopoak oztopo. Bestalde Euskal Herriko mugimendu feministak gaur egungo zaintza eredua eraldatzeko mobilizazioa deitu du 2027ko apirilaren 27rako Bilbon. Salatu dute askotariko krisiak areagotzen ari direla, pobretze prozesu orokortua gertatzen ari dela eta baita zerbitzu publikoen privatizazioa ere. Gainera, nabarmendu dute faxismoaren eta jarrera autoritarioen gorakada gertatzen ari dela mundu osoan eta nabarmendu dute Euskal Herrian ere nabarmena dela hori. Beren esanetan, diskurtso misogino, arrazista eta klasistak indartzen ari dira eta eskubide sozial eta kolektiboen aurkako erasoak zabaltzen. Hori horrela Euskal Herriko eragile eta herritarrei dei egin diete 2027ko apirilaren 27an Bilbon egingo den manifestazio nazionalean parte hartzera. Kalea bisitariez beteta, pintxo bat erosteko ilara luzeak, Donostiako Kontxako pasalekoa ere jendez beteta, hori turismoa ala turistifikazioa da. Azken urteetan indarra handia hartu du turismoak Euskal Herrian. Hirietan ez ezik, kostaldean eta barnealdeko herrietan ere gero eta bisitari gehiago batzen dira. Turismoak aberastasuna eta enplegua sortzen dituen arren, gero eta gehiago entzuten da beste kontzeptu bat, turistifikazioa. Turistifikazioa ez da turista gehiago egotea soilik. Fenomeno horrek esan nahi du hiri edo herri baten funtzionamendua bisitarien beharretara egokitzen hasten dela. Bertako biztanleen beharrak bigarren mailan utzita, horren ondorioz etxebizitzen prezioak igo daitezke, alokairu turistikoak ugaritu, tokiko merkataritza aldatu eta espazio publikoaren erabileran tentsioak sortu. Euskal Herrian fenomenoa bereziki nabarmena da Donostian, baina Bilbon, Gasteizen eta Iruñean edota kostaldeko hainbat herritan ere gero eta presentago dago.
Donostiak urte luzez izan du nazioarteko erakargarritasun handia eta horrek eztabaida piztu du etxebizitzaren garestitzearen, apartamentu turistikoen hazkundearen eta auzo batzuetako bizilagunen bizikalitatearen inguruan. Hala ere, adituek ohartarazten dute turistifikazioaren arrazoiak ez direla turismoarekin bakarrik azaltzen, etxebizitza eskaintza urria, higiezinen merkatuaren bilakaera edo inbertsio ereduek ere eragin handia dute. Horregatik, turismoa faktoretako bada, baina ez bakarra. Administrazioak neurriak hartzen hasi dira. Hainbat udalerrik etxebizitza turistikoen lizentziak mugatu dituzte eta turismo jasangarriaren aldeko estrategia garatzen ari dira. Helburua da bisitarien etorrerak sortzen duen aberastasuna mantentzea, baina aldi berean herritarren bizi kalitatea eta hirien nortasuna babestea. Azken batean eztabaida ez da turismoaren alde edo kontra egotea, galdera da zenbat turismo har dezaken lurralde batek bere oreka soziala, ekonomikoa eta kulturala galdu gabe. Euskal Herriak Europako beste hainbat helmugak bezala oreka hori bilatzeko erronkari egin behar dio aurre datozen urteetan. Turismoa Euskal Herrian turistifikazio bilakatzen ari da injustu. Asier Basurto soziologoak horren inguruan hausnartu du turismoa desazkundera bidaia liburuan, turismoaren kaltez, turismo ereduez eta alternatibez solastu dugu Miramarren Donostia berarekin. Turistifikazioarena eta turismoaren inguruko gatazkak, azken urtetan, esan dezakegu azken 10-12 urtetan piztu dira eta berotu egin dira, gero eta gehiago denboran zehar, eta Argi aldizkariko lagunek proposatu zidaten liburu hau idaztea. Pixkat ezaugarri zehatz batzuekin proposatu zidaten. Oinarrizko liburu bat, irakurterraza, datuetan eta teorietan gehiegi sakondu gabe, baina oinarrizko kokapen bat erraztuko ziona irakurleari. Eta egia da, olakorik euskaraz etzeola, beste hizkuntza batzutan badaude antzeko planteamendua duten liburuak, baina kasu honetan nik ere behar horrekin bat egin nuen eta iruditu zitzaidan merezizula idaztea. Gaude egoera batean nahiko arriskutsua. Turismoak sekulako hazkundea bizitu izan du, azken hamarkadan. Guk Donostiako kasua ezagutzen dugu bereziki eta landu dugu, baina Euskal Herriko hainbat lekutan gertatu da, mundu mailan ere hainbat lekutan gertatu da, eta arazo bat izatera pasatu da. Garai batean desiragarriena zena edo eramangarria zena, jasangaitza bihurtu da leku askotan. Eta oraingoz behintzat ez dirudi aldatuko denik epe motzera, norabide aldaketa bat gizartean gehiengo batek bultzatzen ez badu. Egungo egoeratik abiatuta idatzi du Basurtok turismoa desazkundera bidaia liburua eta turismo jardueraren sistema aztertu du. Liburu laburra da, 140 horri inguru ditu eta 16 bat kapitulutan antolatuta dago, baina 3 bloke nagusitan dagoela esango nuke. Hasieran badago kokapeneko atal bat, turismoaren historia kontatzen du 3 pausotan, eliteak turismo egiten hasi zirenetik gainezka egitea hasi dan arte, eta baita ere oinarrizko kontzeptu batzuk definitzen ditu, garrantzitsua delako bereiztea, turistifikazioa, gentrifikazioa, gainturismoa edo masifikazio turistikoa adibidez, ez? Gero badago bigarren atal bat, gainturismoaren edo turistifikazioaren kalteak azaltzen dituena. Eta hor hitz egiten dugu, etxe bizitzan dituen eraginez, kliman dituen eraginez, kulturan dituen eraginez, edo hizkuntzetan dituen eraginez adibidez. Eta azkeneko blokean saiatzen gera alternatiba edo seinalatzen. Orduan batetikan herritarren mobilizazioari buruzko azalpen batzuk daude, baita ere instituzioen politikaen ingurukoak, eta baita ere gutako bakoitzak norbanako bezala egin dezakegunaz. Eta bukatzeko badago proposamen bat, desazkunde turistikoaren norabidea zertan datzan edo azaltzen duen atala edo dago. Eta azken gehigarri bezala, estra bezala edo, eranskin bezala dago ustelak izeneko ataltxo bat, turismoaren inguruan esan ohi diren mantra batzuk, turismoa denontzatona dela edo aberastasuna dakarrela bezalakoak, horiek desmontatzeko esaldi erraz batzuk proposatzen ditut. Ildo horretan egungo turismo ereduak zer nolako eraginak ditu lurraldean? Etxebizitzaren gan duen eragina da askotan nabarmentzen dena, eta ez da kasualitatea. Hain zuzen ere, gaur egun ezagutzen dugun turistifikazio prozesu hau, mundu mailan eman den kapital mugimendu handi batzuetatik dator. 2008ko krisiaren ondoren nazioarteko kapital asko hirietan kokatu da, hirietako higiezinetan inbertitu du,
eta turismoa da modu bat higiezin horien balioa igotzeko. Orduan, hiriak edo lurraldeak jarri dituzte beraien artean lehiatzen, ea nork erakarri turista gehiago, bertako higiezinen eta etxebizitzen prezioak igoarazteko. Guzti hau dana monopoli joku bat inbersoreena, herritarra arruntarengan dauka izugarrizko ondorioa eta bizitzak baldintzatzera iristen da, ez? Orduan eragiten du jendeak ezin ordaindu ahal izatea alokairua, ezin hasi ahal izatea bizi proiektu bat duintasunez, bere lurraldetikan kanporatua izatea eta beste 11 ondorio. Donostian ikusi dugu, duela 10 urte, 10-12 urtetik ona, sekulako aldaketa eman dela, eta gero eta bizigaitzagoa bihurtu dela hiri hau. Milaka donostiar kanporatuak izan dira, hori datuetan ikusi dezakegu. Eta gertatu dena da, hortaz ere ohartze progresibo bat. Bizilagunekin plataforma 2018 urtean sortu zen, lehenago bazeuden ahots kritikoak eta bar, gure plataformak orduan hartu zuen forma, eta momentu hartan ero batzuk bezala eta muturreko iritzia zuten batzuk bezala tratatzen gintuztenek, gaur egun onartzen dute zentzuzkoa dela turismoa ez gehiago haztea eskatzen dugun hori, eta nik uste dut gizartearen zati handi bat hiri honetan dagoeneko konturatu dela gehiago hazteak kalteak dakartzala onurak baino gehiago. Bada indarrean dagoen turismo ereduak ezkatuta herritarrak antolatzen hasita daude. Donostian esaterako bizilagunekin plataformak hainbat mobilizazio eta ekintza egin ditu. Besteak beste kontzientzia kritikoa garatu eta bestelako turismo eredu bat aldarrikatzeko. Herritarren gehiengo bat ohartu da ez dela komeni turismoa gehiago haztea. Orduan, horrek badu eragin bat ere erakunde publikoak kudeatzen dituztenengan. Beraien botoak ere jokuan daudelako. Baina aldi berean ez daztu behar turismoaren lobia oso indartsua dela, oso boteretsua dela, eta Donostian batzuk diru asko irabazten ari direla. Bai etxe bizitzarekin, bai eraikuntzarekin, bai ostalaritzarekin eta beste negozio askorekin. Orduan, horiek ere presionatzen dute erakunde publikoetan. Orduan, gaia edo arazoa konpondu baino gehiago askotan aldatu nahi dena da jendearen iritzia eta sensazioa aldatu nahi da arazoa bera baino, ez? Orduan, ikusten dugu keinu asko daudela, badagola makillaje operazio bat, baina ez dagola norabide bat erabat determinatua desazkunde turistikorantz eta hazkundea mugatzeko neurri eraginkorrik ez dela hartzen. Testuinguru honetan zein da turistifikazioaren alternatiba? Alternatiba da desazkunde turistikoaren aldeko autua egitea. Lehenengo, egin behar da, gai honen inguruan eztabaida sustatu. Eta ez sinismenetan bakarrik aurrera egin, beti pentsatzen turismoak onura besterik ez dakarrela, lana sortzen duela eta barrez. Orduan, 3 puntu nagusi aipatzen ditugu, beste pentsalari eta ikerlari batzu hartutakoak dira. Lehenbizi, turistifikazioari muga jarri behar zaizkio. Topeak daude, pasa ezin diren marrak eta horiek bihurtu behar dira lege eta bihurtu behar dira politika. Eta ari naiz esaten, hegaldi kopurua mugatu, toki natural batera bisitari kopurua mugatu, hiri batean hotel kopurua mugatu eta antzekoak egin behar direla. Bigarrenik, egin behar da turismo sektorea bera berpentsatu. Batetikan lan baldintza duinak bermatu behar dira sektore horretan. Ezin da izan sekulako aberastasuna sortzen egotea, batzuk milioiak eramaten egotea, eta bitartean turismoko lan gehienak prekarioak izatea, eta egotea batez ere jende migratua gaztea eta emakumeak esplotazio egoeran turismo sektorean, ez? Eta hor baita ere beste sektore batzuk indartu nahi ditugunez honen parean, erraztu behar dira, bai langileak eta bai enpresak, turismo sektoretik beste sektore batzuetara pasatzea. Hortako politika aktiboak jarri behar dira praktikan. Eta hirugarrenik, opor eredu berri bat asmatu behar dugu. Eta hor ez naiz ari bakarrik gutako bakoitzak egiten ditun oporrak individualki sello berdea duen hoteletara juteko autua egiteaz. Ari naiz gehiago esaten, beste modu batera bizi behar degula gai hau. Uste dut oporrak, deskantsua eta leku aldaketa bizitzea positiboa izan daitekela pertsonen bizitzan, hori aitortu dezagun, baina bidaien kontua, goazen bidaiatzea gutxiago eta goazen bidaiatzea hobeto. Hegazkina ahalik eta gutxien hartu behar dugu, oso kaltegarria da planetarentzat eta gure bizi ereduarentzat ere. Pisu turistikoak nik uste marra gorri bat direla, ezin dira zapaldu, baina lortu behar dugu, gaur egun urtean astebete etxetik kanpo pasa ezin duen jende guzti horrek bidaiatu ahal izatea, eta urtean bidaiez enpatxatzen diren guzti horiek gutxiago bidaiatzea. Orduan, nik uste beste eredu batzuk pentsatu behar direla modu kolektiboan, enpresa mota berriak eta
kapital globalaren hain menpe ez dauden eredu batzuk eta gizarte behar bati eta desio bati erantzungo diotenak. Bueno, nik uste industria turistikoak ez dula egin nahiko hausnarketa honen inguruan, erakunde publikoetan hasten ari dela, baina oraindik ez da nahiko determinazio heldu eta ez da heldu desazkunde turistikoaren bidea. Eta gizarte mugimendua berriz bai oso piztuta dagola eta oso hartuta dagola kontu honetaz. Pasadan udazkenean egin genituen Euskal Herriko desazkunde turistikoaren aldeko topaketak Donostian, 80 pertsonatik gora eta 10 mugimendu elkartu ginen. Eta, bueno, konturatzen ari gea, Urdaibaiko Guggenheim proiektuan inguruan gertatu dena, Aroztegiaren inguruan gertatu dena Baztanen, edo hiriburuetako aldezarretan gertatzen diren pila bat gauza, konektatuta daudela, turistifikazioarekin, etxebizitzaren arazoarekin, eta, bueno, hor mugimendu asko saretzen ari gera. Eta gizartea ere konturatzen ari da. Orduan, nik uste dut uda honetan hazkundeak jarraituko duela, baina aldi berean jarraituko du erreakzio herritarrak, eta 2 urte barru espero dut norabide aldaketa bat bizitzen egotea. Jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itsasaldeko ekaitza desegindako ametsak zer geratzen da orain, zer geratzen da. Jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itsasaldeko ekaitza desegindako ametsak zer geratzen da orain, zer geratzen da orain. Esaidazu berrez, zerbait izango garela, auto batek aurretik guztia, utzi aurretik guztia, eman aurretik amore, eman aurretik guztia, eman zugatik. Garai baten azkenengo ondarretan jaio gara mendekuaren usaina menperatu du etxaia. Kalean ikusi zaitut bizitza baten eskean loak hartu nahiko nuke berri zure esaia. Esaidazu berrez, zerbait izango garela, auto batek aurretik guztia, utzi aurretik guztia, eman aurretik amore, eman aurretik guztia, eman zugatik. Amore, eman aurretik guztia, eman zugatik, Jada ez daukat gogoan nola hasi zen guzti hau nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itsasaldeko ekaitza desegindako